Hezkuntza ikuskaritzako inspektorek Seaskaren Ziburuko Piarres Lartzabal kolegioa bisitatu dute gaur goizean. Atarian, gurasoz eta irakaslez osatutako elkarretaratze bat topatu dute protesta gisa eta ez diete ikastetxean sartzen utzi. Arratsaldeon deizuela guztioi eta asteburu honetan Lapurdiko hiriburua izan da protagonista. Hainbat aldarrikapen izan dira hiriburuan, hala nola larunbat arratsaldean errepresioa borrokatu lemapean, hainbat eragilek euren aldarrikapenak zabaldu zituzten hiriburuko kaleetan zehar. Ipar Euskal Herriko militantzia, epaien eta poliziaren gandik errepresioa jasaten ari dela salatu zuten. Atzo arratsaldean berriz, homofobia, transfobia eta bifobiaren aurkako egunaren harira, Les Baskos elkarteak deituta, elkarretaratzea egin zuten Baionako herriko etxearen atarian. Altxalili proiektua Caneseko zinema festivaleraino iritsi da. Maia Iribarnek proiektua bertara eraman du, dokumentala aurrera ateratzeko xedez. Guzti honekin, ekin diezaiogun, maiatzaren 18ko iparraldearen orenari. Frantziako Hezkuntza Ministerioko bi inspektorek bisita egin behar zuten goizean Ziburuko Piarres Lartzabal kolegioan, eta Seaskako arduradunek ez diete pasatzen utzi. Lanpostuen eta euskarazko azterketen auziagatik protesta egiteko. Inspektorei errandiete ez direla ongi etorriak, ekintza honen bitartez. Hor, zinez nahi dugu irakutsi dena blokatua dela. Galdegin dugu itzordu bat berriz errektorearekin, desblokatzeko. Dula urte bat entzun dugu bere hitzetan entzinamenduak izanen direla eta hori. Azken urte hortan gibelpen bat izan da, azterketen gaian dibidez. Eta postuak ez izaitea, azken 20 urteetan ez da sekula izan horako berririk. Izan ere, Seaskak geroz eta ikasle gehiago ditu, baina errekurtsoak ez dira emendatzen. Elduden esartzean, 70 gazte gehiago izanen da liseoan eta bost kolegioetan, eta erraten dute posturik ez da izanen. Eta zinez ez dugu ulertzen, zenta olako erabaki batekin ondorioak badira ikasleen dako. Ez dugu unartuko, 37, 38 ikasleko gerak elduden esartzeko. Baso euskaraz egiteko eskubidea protestaren beste arrazoia. Gauzak guretzat argi dira, mobilizatu bergara. Ez da bat ere zaila antolatzea matematikako foroa berriz ere euskaraz, egina izan da, lehenik ere. Beraz, badira zuzentzaileak, bada struktura behar den guztia froga horiek pasatzeko. Datozen egunetarako ere mobilizazio gehiago iragarri dituzte eta ekainaren 6an aldarria Bordelera eramango dute errektoretzaren egoitza aintzinera. Azken urteetan 9 auzi, 31 auziperatu, 24.000 euro isunetan, kartzela zigorrak, lan behartuak eta herritar heziketako ikastaldi derrigortuak jaso ditu Ipar Euskal Herriko herri mugimenduak. Hainbat eragilek militantzia jasaten ari den errepresioa salatu dute. Azken urteetan ikusi dugun errepresioaren gorakada horren aitzinean, hainbat eragilek erabaki dugu errepresio orokortu hori manera orokor batean erantzun behar zitzaiola eta orduan elkartasunak egingo zuela gure indarra eta horregatik plantan ezagri dugu manifa hau. Bai errepresioa salatzeko, bai eta borrokaren zilegitasuna berresteko. 600 lagun inguru bildu zituen errepresioa salatzeko mobilizazioak Baionan larun batean. Militatzeko eskubide politikoa aldarrikatu eta epaien gandik edo eta poliziaren gandik jasandako errepresioari gogor aurre egiteko prest agertu dira. Ez da errepresioari bakarrik aurre egitea, da gero guk ere bai eragileok irakurketa orokortu bat ematen segitzea eta horrela aurre egitea gure eguneroko borrokan segituz azkenean. Arazo berdinaren aurrean, hainbat eragilek bat egin izana ere nabarmendu dute. Azken errepresio hori salatzea kolektiboki eta horrek emaiten dio nik uste indar handi bat gaurko manifari
hori ez duguna izan errepresioaren kalte ordaina pagatzeko elkartasun gaualdi edo egun bat antolatu nahi izan, ez, hor gira kajikak hartzen, erakusteko ez dutela lortuko horiek gu geldiaraztea, manifa baten bidez erakusten dugula gure bojokak segitu behar duela, eta segituko duela. Ipar Euskal Herriko militantziak pairatzen duen errepresioa, ozen salatu dute 100 lagunek, eta aurrerantzean aurre egiten jarraitzeko grina ere erakutsi dute. Hamarnaka herritarrek Baionako Askatasunaren plaza hartu dute LGTB fobiaren aurkako egunean. Les Baskos elkarteak elkarretaratzera deituta. Eskubidetan asko aurreratu bada ere, homofobia, transfobia eta bifobiak kaleetan jarraitzen duela ohartarazi zuten, eta azken aldian kolektiboaren aurkako hitzezko erasoak gailendu egin direla salatu. Hilabetea bukatu bitartean, zenbait ekitaldi antolatu ditu Les Baskos elkarteak, hala nola, bihar Aitor Arregiren Maspalomas filma ikusi ahal izango da, eta larun batean ardo dastaketa egingo dute Txalaparta ostatuan. Altxaliliak Maia Iribarne Baxenafartarraren dokumental luzea Marché du Filmen egon berri da Kaneseko zinema jaialdian industriak antolatzen duen topagunean hain zuzen. Behar duguna da erakutsi 10 minutuko zatitxo bat, filmaren parte dena, eta gero 3 minutuko aurkezpen labur bat, eta gero ondotik hainbat elkarrizketa jendearekin, eta partaide interesgarriak ezagutu, eta hori da ideia. Altxaliliak Ipar Euskal Herri barnekaldeko herri txikietan, baserritar euskaldun eta kuirtasunak batzen dituzten lagunak dira, eta euskarazko kuir kabareta sortu zuten 2023an. Lehenengoa eskualde horretan nahi duguna izan gaitezkela aldarrikatzeko. Oraindik bilatzen filmaren forma izanen dena, baina ni hasi nintzen grabatzen dola 2 urte, nire lagunak diren pertsona batzuk, eta denak dira kuirak, errikipietakoak eta euskaldunak. Eta haiek muntatu zuten euskarazko drag ikuskizun bat, lehen aldikotz errepresentatuz realitate hori esena gainean. Eta beraz geroztik segitu dut pixkat taldearen garapena, showaren garapena ere bai, gure errietan eragiten duen fenomenoa eta bar, eta horren barnean ere bai, batzuen ibilbide pertsonalak, eta hor da, ideia da, sartzea pixkat ere fikziozko esena batzuk dokumentalarin hasten direnak, pixkat sakontzeko interesatzen dauten gai batzuk, eta holaxe aintzina doa proiektua. 2023an Pascal Irigoyenekin zuzendu eta ekoitzitako Bainolet fikziozko filma estreinatu zuen Iribarnek. Gaur egun musika eta ikusentzunezkoak uztartzen ditu bere lan eta praktika artistikoan. Musika talde eta proiektu ezberdinetan jotzen du. Abia, Bloin eta bar, eta Altxaliliak dokumental luzeak garatzen ari da orain. Eta deserria izpide duen Xabier eta Beñat Bizkaianaien kantu honekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bitartean, arratsalde ona izan eta bihar arte. Zer ikasiko eta zer ikusiko, zerbait berri dute ezagutuko. Arresek dira heldu gazte baten kezka, herria uztean